Azken 24 ordutan Nafarroan 1014 koronavirus kasu berri zenbatu dira. Nafarroako eraikinen birgaitze energetikoko jarduerak bikoiztu egin dira 2 urtean eta urteko inbertsioak 82 milioira iritsi dira. Euskararen dekretua atzera pauso onartezina dela esan dute kontseiluak eta behatokiak. Atzotik, Fernando Redon Uizi pasealekuak Iruñeko eraikin garrantzitsuenetako batzuk sinatu zituen arkitektoren omenezko plaka bat dauka. Amaitu dira 5.310 errepide nazionalaren dagoen Uxueko ezponda egonkortzeko obrak, 350.000 euroko inbertsioarekin. Nafarroko gobernuak ongizate emozionalari buruzko triptiko bat egin du, emozioak identifikatzea onartzea eta hoiei heltzea aholkatzen duena. Pandemiaren murrizketekin inauteriak ospatzen ari dira aurki zituren eta Zurietan. Azken 24 ordutan Foru Erkidegoan 1014 kasu koronavirus kasu zenbatu dira. Atzemandako frogetan, astearte honetan Foru Gobernuak aurreratu ditun datuak dira. Aintzineko 2 egunetan baino kasu gehiago izan badira ere, duela astebete baino 750 gutxigo dira. Ospitaletako egoerak ere hobera egin du, izan ere 18% egin du bera ospitaleratutakoen kopuruak. Osasun departamentoak gaurtik hasi da 18 eta 29 urte bitarteko personei koronavirusaren aurkako dosi gehigarria ematen. Talde horren zitazio prozesua joan den astean hasi zen eta oraindik irekita dago. 30.000 persona inguruko osatzen dute eta gaur egun azken txertoa jarri zenetik edo infekzio igaro zenetik 150 egun baino gehiago igaro izanaren baldintza betetzen da. Baldintza hori betetzen duten heinean jomuga diren herritarrekin atxikiko dira taldeko gainerako kideak, guztira 59.000 persona gutxi gorabehera. Talde hau barne hartzean Foru Komunitateko 18 urtetik gorako herritar guztiei 3. dosia jartzeko aukerari dagokion prozesua osatzen da. Gainera, osasunak gogorazten du dosi hau jasotzearen garrantzia gaixotasun honen aldaera larrienen prebentzio modura 40 urtetik gorako edota adin horretatik beherako persona guztientzat, bereziki bere osasun egoeratik eratorritako arrisku egoeraren bat jasateagatik zaurgarrienak izaten diren personentzat. Zehazki baldintza hoien artean aipatzen dira biriketako, gibeleko, giltzurrunetako, bihotzeko eta neurologia arloko gaiz kronikoak, diabetes, mellitus, obesitatea, gaixotasun mental larria eta Down sindromea. Estamos hablando de una apuesta estratégica, como decía anteriormente, de calado por parte del Gobierno de Navarra en las políticas de rehabilitación y regeneración urbana. Nafarroko gobernuko bigarren lehendakariordea Jose Maria Ayerdik 2021aren itxieran hiri birgaitze eta berroneratze espedientei buruz emandako datuen balantzea eskaini du. Bertan nabarmendu du bizitegi parkearen energia eraginkortasuna hobetzeko jarduera espezifikoek jauzi handia izan dutela eta 2 urte eskasean bikoiztu egin direla. Eraikinen inguratzaile termikoetan duela 2 urte egindako esku hartzeak birgaitze inbertsio guztien 21% ziren, baina 2021ean bikoiztu egin dira. Guztira inbertitutako 82 milioi euroen 140 izanik. Lehendakari ordeak adierazi du bizitegi parkeko eraikinen inguratzaile termikoen jarduketek suposatzen dutela gaur-gaurkoz errekursorik hoberena jasangarritasun terminoetan, larrialdi klimatikoa eta larrituz doan pobrezia energetikoaren fenomenoa direla eta birgaikuntzaren aldeko apustuaren baitan. Berreskuratu alizateko erremintagako bezala, hiri jasangarritasuna gizarte kohesioa eta berdintasuna oinarri bezala dituen hiri bateratua. Ayerdik Eneko Larrarte etxebizitzako zuzendari nagusiaren laguntza tarteko azpimarratu du 2021ak birgaikuntzak babestuko jarduketetan beste goradaka bat suposatu duela inbertsio mobilizatuaren baitan, 82 milioi eurotara helduz, iaz baino 10% gehiago. Hala nola, Nafarroko gobernuaren diru laguntzen bidez 28 milioi eurotik gora eskuratuz eta dimentsioiek 3,5 biderkatu dituzte sektoreak duela 7 urte izan zituen zifrak.
Eneko Larrartek 2021ko datuak berrikusi ditu bereziki aipatu du etxe bizitza birgaitzeko diru laguntzen gorakada etengabe izan dela 2015-tik. Pandemia garaian ere mantenduz eta 2021ean 28 milioi eurotik gorako diru laguntzak lortu. Birgaitu diren etxe bizitzen arira kopurua 5.307ra jaitsi da, hala ere espedienteak 1.298ra hedatu dira eta horrek agerian jartzen du esku hartzeak areagotu direla aurrezki energetikorako neurrietan inpaktu handiago izanik eta hori da hain zuzen departamentoren helburu nagusienetako bat. Pasaden ostiralean aurkeztu zuen Nafarroko gobernuak Nafarroko administrazio publikoetako lanpostuak eskuratu eta betetzeko merezimenduen balorazioa arautzen duen dekretuaren zirriborroa. Bertan jasoko da hemendik aintzinera euskara eta gainerako hizkuntzen balorazioa. Kontseiluak eta behatokiak urgentziazko balorazio egin dute, Iruñan zirriborro 2017aren aurretik zegoen araudia baino murritzagoa dela esateko eta beraz, atzera pauso argi bat ekarriko duela salatzeko. Dekretu horrek arautuko du, hemendik aurrera Nafarroko administrazioan zein izango den euskaren ezagutzak izango duen balorazioa. Eta, guk hitz batera ekarri dugu dekretu horrek jasotzen duena. Onartezina. Eta gainera esan dugu, hitz horri beste hitz bat erantzi beharko bagenio, orduan esango genuke, atzera pauso, onartezina. Kontuan hartu behar dugu, 2019an baliogabetu zuela auzitegiak aurreko dekretuaren hainbat atal. Ordutik hona, 100 lanpostu atera dira Nafarroko administrazio publikoan, eta euskaren ezagutza ez da kontuan hartu. Baina gogoratu dezagun denbora guztian, alemana, frantsesa eta ingelesa Nafarroa osoan baloratzen dela. Badakago sentsazioa, adarra josa egula. Eta atzerapausua berresteko hiru elementu aurkeztu ditugu gaur. Bat, aurreko dekretuan, alegia 2009tik indarrean zegoen dekretuan, legeak ezarritako eremu mistoan, lanpostu guztietan gutxienez 3% baloratzen zuen euskaren ezagutza. Eta gero beste batzuetan, lehentasunezkoetan 6%. Oraingo dekretuan, lanpostu zehaz batzuetan 6% baloratuko du, baina beste askotan 0. Hori atzera pausua da. Kezkaz ikusi dugu zer gertatu den eremu euskaldunean. 2017ko dekretuen arabera, euskaren ezagutza normalki, 11% baloratzen zen. Eta lanpostu zehaz batzuetan, herritarrekin harremana zuten lanpostuetan, 22-23%. Oain aurkeztu duten dekretu zirriborroan, lanpostu guztietan 10% baloratuko da. Eta hirugarrena, lehentasunezko lanpostu horietan, 2009an ezarri zituen zeintzu diren, eta oraingo zerrendan 2 lanpostu mota desagertu dira. Bat, administrari laguntzaileena eta museo zaintzaileena. Azkenean ari gara, Nafarroko herritar guztien hizkuntza eskubideez, eta hori azkenean Nafarroko gobernuak nolabait bermatu beharko luke. Azkenean ikusten ari gara, egun Nafarroan ezin dezakegula eroso erabili euskara administrazioarekin, eta dekretu honek guretzat guzti hori legitimatuko du. Gainera, uste dugu ere, dekretu hau pixka bat, harago ere badoala, ez? Alde batetik, bai, eremu mistoan, balorazio ez horrek zer ekarriko du, eta da, hori, Nafarroko herritar guztien eskubideak baldintzatuko dituela, baita eremu euskaldunean dauden herritarren eskubideak ere. Eta bestalde ere, kezkaz bizi dugu, Nafarroko hegoaldean bizi diren herritarren egoera, ez? Azkenean, dekretu honek legitimatuko duena da, beraien herrietan zerbitzuak euskaraz jaso ezin ahal izatea,
euskara erabiltzeko oztopoak izango dituztela, eta bestalde ere kontuan izan behar dugu, herritar hauek zerbitzu asko legeak ezarritako eremu mistoan jasotzen dituztela. Zerbitzu zentralak diren heinean, hauek ere euskaraz jasotzeko oztopo haunitz izango dituztela, ez? Larria iruditzen zaigu, baina egia da oraindik badagoela denbora bidegabekeria hau zuzentzeko. Ordaz, guk bai gobernuko alderdiei, bai gobernua sostengatzen duten alderdiei, bere esku dauden guztia balia dezatela eskatzen diegu hau aldatzeko. Eta geu ere, harremanetan jarriko gara gainerako eragileekin, eta noski beharrezkoa bada, kalera joango gara usalatzera. Atzo Iruñako udal ordezkaria Fernando Redon arkitekto iruindarraren omenezko plaka jartzeko ekitaldira bertaratu ziren, bere izena daraman pasealekuan. Ekitaldira Maria Castilla bere alarguna eta Elisa bere alaba bertaratu dira, egun Iruñan bizi diren beste hainbat senidez gain. Fernando Redon Carlos hirugarrenaren etorbidean jaio zen 1929 urtean eta 2016an zendu zen. Erruki etxearen ondoan dagoen oinezkoendako pasealekuak profesional hori omentzen du, zeina entitate hortako zuzendaritza batzordeko kide izan baizen. Horrez gain hirian bere ukitua duten hainbat eraikin utzi zituen, Bianako printzia erakundea zuzendu zuen, Kultura Ministeriori aholku eman zion, Nafarroko Unibertsitateko Arkitektura Eskolako proiektuen irakasle izan zen, eta Nafarroko Unibertsitate Publikoko Gizarte Kontseiluko kide eta buru izan zen. Fernando Redonek Aldezarreko berrurbanizazioaren hastapenetan lan egin zuen eta Iruñako eraikin esanguratsuenetako batzuk ere bere sinadura dute. Adibidez, Felipe Uharteren etxea, Untzen etxea, Nafarroa Behereko etorbidean, Uharteko dorreak eta Erroz dorrea. Eta bertze batzuk ere bai, hala nola Ultzamako golf klubak, Elkano errehabilitazio zentroak, Ubarmin klinikak, edo Sevillako 92ko Espoko Nafarroko eraikinak. Amaitu dira Uxueko ezponda egonkortzeko lanak 5.310 errepide nazionalean kokatua, eta 343.875 euroko inbertsioa izan dute. Lanek bide horren trazadura berria eraikitzen hasi zinenetik errepide zati horretan gertatzen ziren irristadura arazoak saihestea ahalbidetu dute. Izan ere, egunean 350 ibilgailu daude batez beste. Osasun departamentuko profesionalek Nafarroko gobernuko hezkuntza, gizarte eskubide, migrazio politika eta justizia, kultura eta kirolaren laguntzarekin triptiko berri bat egin dute, herritar guztiei zuzenduta. Ongizate emozionalaren gakoei heltzeko. Covid murrizketekin inauteriak ospatzen ari dira aurti Ituren eta Zubietan, talde txikiagotan eta mozorro batzun presentziarekin atzo Ituren aldean elkartu ziren eta gaur Zubietan bilduko dira.